Venga, egiten dugu zilindro bat, zilindro hau, egingo dugu, izan beharran engon izatea triangle fan, vale? Eta eskalauko dugu. Vale, orduan, hau eskalatzen dugu. Bai, nik nahiago toriz egiten dauz mosketa hauek. Piloa direz, baina sartzen banazona, orain errazagoa zait. Borratzea inparrak, bale? Hartzea horrela eta borratzea, hau errazagoa da, eta geretzen zait hemen, dana superondo, bai? Hauek karratuak dira, bai? Karratuak dira. Deformatuta, baina karratuak. Bale, egin dezaket hemen ere. Pero vamos, que es que eskatu larregi, porque hau izango da blokauta. Vale, orduan. Alineatuko dut, bai, esan. 16 aurpegi. Zaiatuko naz, kuadratzen nere erdia, hemen pezoi hau honen erdian, o titibular, edo zera esaten da, bular titi, zer hostia esaten da pezoi euskaraz. Bueno, ba, movida hau, ez? Hartuko dugu eredu modun, eta botako dugu hau aurrerantza. Oso ondo. Fikatzen bazarete, igertzen da hemen ia batek egin dauela, porque ez dau kuadratzen. Vale, irudia ia batek egin dau eta ez dau kuadratzen. Aurreko zera hau eta atxeko movida hau. Orduan, inventauko dugu. Gainera, sartzen da gure gatilloa dagoen tokian. Orduan, egingo dugu hemen, onaino. Pues se me ocurre. Igual egingo dugu txikiago. A ver, inventau behar dugu, Olako kuadratukot goikoarekin, total, goikoarekin, bale, honekin. Egingo tonaino eta hemen beste bat jarriko dut, a ber zelan geratzen den. Duplikar eta beste bat jarriko dugu hemen. Olako zeo zer. Eta hau, onaino. A ber. Bueno, raro, baino igual egin dezakegu zeo zer honekin. Bale. Orain, behar dugu hemen, titi honetan behar dugu bolita bat. Orduan egingo duguna da bola bat egin, shifta, mes, UV sphere, eta karriko dugu UV sphere hau, ona. UV sphere izango bazan 16 aldekoa hobeto, Etxo, mes, UV sphere, 16 bidera 16, venga, barrurantza. Haundiago. Eta kokatuko dugu hau gutxi gora bera, kurbatura matxeatuko dugu, bale? Kurbatura hau matxeatuko dugu. Tarako eskalatuko pizkatxo bat gehiago, bale. Eta soberan dauzkat aurpegitxu batzuk, así que horiek borratuko ditugu. Adibidez, onaino. Bai. Eta agerian dago, titiburu hau egiteko, egin behar dugula, hauek estruidu aurrerantza. Eta eskalatu bizkatxoa. Hor dago. Hemen gure helburua da ikustea ja armaren forma orokorra, bale? Beste gunean pasatu nintzen hemen detaiak egiten, ez doka zentzurik. Bale? Orduan, bueno, hemen ez dago zondo kuadratuta. Bale? Hortik. Hori izan ideia gutxi gora bera. Ba. Bueno, jarrituko dugu. Hemen aurrean zer egingo dugu, beste zilindro bat, igual honen duplika batekin nahiko da. Duplika bat, mugitzen dugu horreantza, eta hartuko ditugu hauek, eta eskalatuko ditugu. Bai, holako zeo zer, gutxi gora bera. Eta hau duplikauko dugu, eta jarriko dugu hemen ere, eskalatuta hauek, eta formatxua emango dugu gutxi gora bera. Beharrezkoak diren mosketak sartu. Bai.
eta forma orokorra emon. Igual aurpegi hauek soberan daude, borratuko ditut. Eta honi emon aldiot. Estruidu dut. De hecho, behitxu, ez alzan errazago izango hartzen baditut hauek, estruitzen baditut alde batera, eta borratzen badut hemen daukadan zilindroa. Errazago, ez? Garbiago. Vale. Ja forma ikusten ari gara, bai? Gutxi gora bera. Venga. Orain ze faltatzen zaigu hemen. Goiko partea, ez? Gorko partea deko bere movida. Egingo dugu hemen honen duplika bat. Eskalatuko dugu. Eta egokitu tamainara. Bai. Ez, da igual, hau da guk ikusteko forma orokorra. Gero, kombinatuko dugu eta jarriko dugu en modo wireframe edo horrelako zer ukitzeko eredu moduan, baina ostabere egingo dugu dana. Bai? Izango da jakiteko proportzioak gustatzen bazaizkigun. Zuek egiten duzuen zeuen arman, marrazki bat egingo zue. Ba, marrazkia gero bilakatu behar duzue blockout. Eta ikusi, mola esta pistola? Más o menos así con 4 cubos. Mola? No mola? Ba, pentsatu beste gauza bat. Venga, va. O sea, esto es un por encima. Esto es un por encima. Orduan, behitu gertatzen zaidan hemen. Zer gertatzen zait, Eneko. Hartu dut zilindro hau, giratu dut eta jarri dut olantxe. Eta zein arazo dekot orain, adibidez. Ardatzak ez dute bat egiten. Zelan egingo dugu bat egitea, kasu honetan? No va en la misma dirección, Ane. ¿Por qué no va? Seguramente en vez de global, local te va a funcionar. ¿Es mejor normal que local? Local, vale, azalduko dut hau. Kasu honetan, hemen daukat bere ardatz globala, ez dala berea, ardatz globala ez da berea, da munduarena. Eta gero hemen daukat ardatz lokala. Lokala da objektuarekiko. Claro, zer gertatzen da, nik objektu honi egiten badiot, shift A, oza, kontrola aparkatu, apply all transforms, bere ardatz lokala bihurtzen da, hor lerrokatuta geratzen da munduarekin. Así que hemos jodido. Baino bai egia da, hartzen badut normala, bai, objektu batena, aurpegi batena, hartzen badut normala, ondo joango da, porque aurpegiak deko bere normala, aurpegiarekiko perpendikular. Orduan, zer egin dezakegu? Kasu honetan, Ane, daukat elementu hau, bere ardatz lokala apurtu duguna. Globala dau eta lokala dau, biak daude apurtuta, zelan konpondu dezakegu? Eneko? Eta besteak, zelan konpondu dezakegu ardatz hau? Beitxu, egin dezakegu urrengoa, danok adi, porque hau da superimportantea. Nik nahi dut beste ardatz bat erabili, baina ez daukat, ze nahi badut objektua mugidu, bakarri daukat. Global, local, normal, gimbal, hauek ditut. Egingo dut custom bat, bale? Nirea bat. Orduan, hartuko dut, aurpegi hauek abeiez hartzen baditut, beraien ardatza normala, aurpegiekiko paralelo, oza, perpendikularra da, ez? Digo, jode, este me va de lujo. Oza, es que me va de lujo. Egongo basan horrela objektua, legoke superondo. Pues, banoa, ona, eta hemen plus bat daukagu. Gordeko dugu orientazio hori hemen eta jarriko diogu izen bat. Por ejemplo, Jaimito. Orduan daukagu Jaimito orientazioa aukera modun. Nik orain ateatzen a modo objeto y si me pongo en global estoy así, pero si me voy a modo Jaimito, plak, gorde dut orientazio hori eta mugitu dezaket en modo Jaimito. Oso ondo dago piloak gauza egiteko. Bai, gordetzea orientazio horiek. Así que, ya, badakizue osa berri bat. Venga, aurrera. Aber rekuperatzen duan bere ardatz normala, hau. Vale, orduan, hemen geunden, jarraituko dugu honekin. Elementu hau, ez dago oso argi, hemen ze hostia da, bueno, bai, hemen ikusten da.
da como kapsula hau gordetzeko movida bat, ez? Zelan egin genezake hau modu erraz batean. Ba, ez daukat idearik pez. Bajartzea oso zilindroa ezin. Ez, baina modu elegante baten. Osea, usteot egingo do dana, izango dela, zilindroa duplikau, bai? Duplikauko dut zilindroa, mosketa batzuk egingo dodaz, hemen, eta hemen, hemen, eta hemen, eta gerako naz mosketa honekaz. Egingo torrela, pla, kontroli, invertir, borrar. Vale, geratuko naz, bi erastun hoiegaz. Eta horrela, erastun hauek eukinda, estruidu ditzazket, vale, estruitzen ditut, estruituko ditut normalean, Alt, estrutalon normal, egingo da volantxe, adiós, volantxe, eta badukat abia puntu bat egiteko behar dudana, ez? ¿Cómo lo veis? Fino? Baina ez dago lerrokatuta ondo. Osa, niko orain nahi baut zeo zer egin, ez una liada de la pera. Ze egingo dut? Hau baino errazago, honen giroa kaindu, vale? Jarriko diot giroa 90, egingo dana recto, zuzen egingo dana, ostabere, vale? Eta horrela errazago izango zait, behar dudana lortzea. Hau da, egin dut duplika, hartuko ditut aurpegiak, borratuko ditut aurpegiak, dana igual, baino recto egin dut. Orduan orain, hartzen baitut aurpegi hauek, eta esturitzen baitut alon normal, olantxe. Orain, errazagoa zait igual hauek hartzea, hauek danak, por ejemplo, eskalatzea en Z, en este caso sería X, eta behitxu gertatu dan. Hemen dauzkat recto orain, ez? Ikuste dozue? Ulertze dozue? Muy rápido. Egin dudan ez dana, lerrokatuta munduarekiko, erraza zait, egingot ostabere, duplikatzea hau, geratzea bakarrik, bi marrekin, oza, erastun batekin, kontroli borratzo bestea, eta nik orain hau hartzen badot dana, eta esturitzen badot alon normals, egiten didala olako erastun bat, hartu ditzazket bekoak, eta eskalatu munduaren ardatzarekiko. Me voy aquí a global y le digo, pues S, Z, 0. Concho, me queda perfecto, bai? Egin beharrean okertuta, gero ja okertuko dana, hartuko tau, igual, pues yo que sé, porque objektu honek deko hemen jarraian doa, ez? ¿No le uso de gola los cortes rectos? Zuzen jarri dut. No le uso porque se quede Susen la corte recto, todo. Mira que lo he hecho 3 veces, Entre que vas tú y yo que te debo escuchar, no, estoy aquí. A ver. Venga, va, ingo tostabere. Azkenengo aldiz. Beitxu, Como en la Fórmula 1, si parpadeas te lo puedes perder. Venga, va. Control Shift D. Shift D. No, vamos a hacerlo aparte. Aparte. Bai. Shift D. Hemen bi mosketa egin. Taka itaka, no? Geratzeko erastunarekin. Vale, geratzen honekin. Pues si hago un control y invierto, ¿no? Control y invierte la selección. Bai? Borratzen dut, soberan dagoena. Horin tokat erastun bat eta jatorrizko zilindroa. Horin hartzen ditut arpegi guztiak. A de Andaluziarekin aukeratzen da dana. Seleccionar todo. A. Egiten dut Alt E. Extrude along normals. Alt E. Eta estruitzen dut. Hostia, badaukat, ez? Koño, pues orain hartzen ditut bekuak, eta eskalatzen baditut Z-an, aplanatuko ditut. Eskalame con S, Z, 0. Aplanado. Orain hau hartu, jeitzi, bai? Eta hartuko ditut aurpegi hauek, eta estruituko ditut alde batera. Eta borratzi ditut hauek. Koño, badaukat forma kasi gehiena eginda. Ez dut errepikatuko. Eta orain, egingo dudana izango da, hartu puntu hau, por ejemplo, este de aquí, eta nahi dut hor egotea nere pivotea mirror egin alizateko, ez? Hor pivotea badukat, mirror egingo dit, de lujo, ez? Ba, egiten dut Shift S,
cursor to selection, cursor goratzen ez, cursor to selection, entortzen da kursore horra, pillo a este y le digo, set origin to cursor, tu 3D cursor, ahí está. Orain badokat hor origina. Egiten dut hemen generate mirror, y a funcionar. Euki ditugu, 3 erronka, ikasteko la movida del pivote y el mirror. Beitxu, orain, hau mugitzot albo batera, hortxe, eta beitxu ze guai geratzen dan. Badaukat forma orokorra eginda, bai? Orain hau, igual aurreago jun bar da, ez? Bueno, hauek biak hartuko dodaz, alboz jarriko naz, jeitsi, eta giratu. Bai, hauek giratuta daude. Gogoratu shiftekin giroa suabeagoa joaten dela, bale? Eta, pues badaukator. Badaukagu, ez guztia, baina badaukagu gehiena eginda, bai? Mola. Venga, ingo azkenengo partea eta bideo igoko izuet, porque... Sí. Bale, orduan, hauek hartuko ditut, bai? Hauek, estruituko ditut beraien normalean, jarriko lokal edo normal, me valen cualquiera de los dos, estruituko ditut, eskalatuko ditut, bai? Hortxe. Eta ze faltatzen zai? Faltatzen duztot gatilloa bakarrik, ez? Hombre, elemento gehiago dauz, Elemento gehiago dauz. Baina, bueno, egingo dugu gauza bat, ez dugu egingo gatilloaren aurreko partea, la guarda, el gatillo ez dugu egingo. Egingo dugu gatilloa soilik, bale? Como una pistola termofusible. Venga, da. Orduan, egingo temen, shifta, karratua sortu. Karratua, oi koño, non sortu karratua, orgoian, zer gaitik? Daukadalako hor, nere... Vale. Nere kursorea, cursor to world origin, eta orain sortuko dugu karratu bat. Kartzotona. Eta egingo duguna da, hau estruidu, berantza, eta forma eman, gatillo forma emango dio. Bai? Kontrol R batzuegaz. Bueno, kontuz, hemen normal daukat, global jarrikot. Eta hemen daukat gutxi gora bera gatilloaren forma. A ber? Ondo, ez? Olako zer. Hau da bilatzen duguna. Detailetsuak egin be bai. Hemen dauz detailetsu batzuk, pues, forma raro hau. Bola batzuk hemen. Sortuko ditugu. Ez dakit zehazki zedan. Ah, koño, honek egiten dau kanporaka. Cuidao. Orduan, torriko gara ona. Hartuko dugu hau. Eta honi egingo diogu kanpora. Ateratzea. Honek deko mirror bat. Ez deko mirror? Ai, dios. Kagada. A ver. Kagada, orain birritan egin behar dut? Ah, ez, mirror bat egingo diot. Ya está. Vale, hau hartuko ditut. Estrude bat. Bai, eta igual hemen pare bat bebeltxu. Bai, zeolako forma bateko, más o menos. Más o menos, ez? Bai. Eta hemen behan badoa ere, beste elemento bat, dala hau. Doala, gutxi gora bera. Bai? Gutxi gora bera, egiten olako forma bat. Noraino heltzen da? Honaino. Pues, hau txikiago egingot. Eta estruituko ditu arte guzti hauek en su normal. Vale. Behin hau egingo dala. Ah, coño, kalkatu ezaket, yo también soy la hostia.
Vale, hor doa, eta gero doaz bi tramankulo. Venga, blockout bezala balio dit, vale? Orduan, hau behar dozue danok egitea blockouta ikusteko. Nik hau blockouta ikusita, orain baloratuko dut aurre, salbo, eta ze itxura dekon. Hemen dit, forma gustatzen zait, forma polita da. Nahi badozu hemen, jarri dezakezu hemen flat, horrela flat ikusten da, eta itzalek eta argiek ez dabe silueta ikusi dezakegu beto, eta ez gaituzte mareatuko beste horiek. Atzetik ikusten badut, ere interesantea da, ez? Zirkuloa, barrurantza doa, kontrasteak daude. Nik bastante ondo ikusten dut. Goitik ere, kontrasteak ditu, hemen irekitzen da, betik ere, guatxi. Pues gustatzen zaidanez, hau izango da nire blockouta. A correr.